Bueno, Pastor jaunari eta Arrizabalaga andereari esatea ojala arrazoia dezuen. Ojala arrazoia dezuen eta ojala ez dagoen arazorik hemen. Eta obrak jada lizitatzen diren, behingoz. Baina ez baldin badago arazorik, zuek esaten ari zareten bezala, zergatik ez dira lizitatu ja? Hori da pixka galdera. Lizitatzen badira hilabete terdian? Ba, primeran, gu pozik egongo gara, ze ja gurasoek behar dute erantzun bat behingoz. Beraz, bueno, guk ez dugu esaten, ez gaude ez dakit zuen bideen kontra. Horiek baldin badira bideak, itxarotea proiektua berria aprobatzera edo besteak adukatzera, bueno, edo horiek gainera ez baldin badira oztopo, Arrizabalaga andereak esan duen bezala, pues primeran, lizitatu obrak eta aurrera. Guk hemen esaten deguna da, ja ez dugula sinisten, horiek direla bideak, eta saiatu behar garela hirugarren bide bat saiatzen. Gil jaunari, esango nioke, bueno, beraien erdibideko, beraien osoko zuzenketari buruz, hartu dutela gure proposamena eta sartu dutela beraien proposamenaren laugarren puntuan, beraz, espero dut haiek gure proposamenaren alde egitea, ze beraiek berdina proposatu dute, hori bai, gehitu dizkiote beste lau puntu. Eta guk lau puntu berri hoien alde gaude, gutxienez, hiru puntuekin bat gatoz, azken, esan dezagun, bost puntuetatik azken lau puntuekin bat gatoz, hoietatik bat gurea delako, eta lehenengo puntua bai ez dugula ondo ikusten, Gil jauna. Eta zuk hemen hitz egiterakoan ere, esan duzu gauza bat horrekin lotuta dagoela. Esan duzu, el ayuntamiento que se niega a dar licencia. Eta da pixka bat zuen lehen puntuan esaten dezuena, eskatu nahi diozue udaletxeari, udalari, lizentzia, baldintzarik gabeko lizentzia bat ematera, eta uste dugu hori ezin dela eskatu legebiltzarretik, eta ez da Eusko Jaurlaritzatik ere. Lizentzia hori ez da akto politiko bat, da gauza tekniko bat. Eta teknikaria dagoenean proiektua ikusten, ikusi behar du proiektua, eta ondo baldin badago lizentzia emango du, eta ez baldin badago ondo, ba ez du emango, orain arte gertatu den bezala. Bi arazo jartzen ari dela, Adifen baimena, eta partzela urbanistikoa ez dagoela zuzenki. Orduan, nahiko genuke, gutxienez puntu hori aparte bozkatzea, ze guk egingo dugu beste lau puntuen alde, baina puntu horrekin ezin gara bat etorri. Eta amaitzeko irakurriko ditut bi gauza. Bat Pastor jaunarentzat irakurriko dut, zeren berak aipatu du Jorge Ballesterosek esandako gauza bat azken egunotako idazki batean, berak pasasi dana eta eskerrak ematen dizkiot, baina klaro, bi parrafo dira eta berak bakarrik irakurri du bat. Eta nahi dut irakurri azken parrafoa. Ze askotan azken parrafoan jartzen dira ideia nagusiak. Eta esaten du, que de cualquier forma, cuando el promotor, Departamento de Educación del Gobierno Vasco, solicite la autorización de la obra a ADIF, ellos analizarán el proyecto exactamente para ver la afección real y si se puede o no autorizar. Alegia da, guk eskatzen duguna hemen. Proiektua bidal dadila, ADIFek ikusteko zeagian, ADIFek ez daki eraikina ez dala sartzen zor eremuan. Ze ez dute ikusi proiektua. Orduan, proiektua ikusterakoan ikusiko dute bakarrik sartzen direla instalazio batzuk zor eremuan. Eta uste dugu baimena emango dutela. Gainera jakinda, abiadura handiko trena segurazki ez dala pasako hortik. Orduan, uste dugu, eta ez bakarrik guk, Jorge Ballesterosek berak esaten du proiektua ikusi behar dutela, eta orduan erabaki zein den la afección real y si se puede o no autorizar. Uste dugu saiatu behar garela bide hori lantzen. Eta irakurriko dizuet Diario de Noticias de Álava agertutako berri bat 2019ko urriaren 23an. Eta uste dut lotxagorritzeko dela. ADIF reclama disponer del proyecto de Aldaialde. Diario de Noticias de Álava, 23/10/19. ADIF reclama disponer del proyecto de Aldaialde. En la respuesta remitida al ayuntamiento demanda una serie de requisitos para autorizar la actividad. Según consta en la misiva,
apunta a la presentación de varios documentos, un modelo de solicitud que debe ser remitido, planos en planta y alzado, DWG, memoria descriptiva o separata de la obra donde se recojan con detalle las tareas a realizar. En caso contrario, de no recibir ninguna documentación, se le tendrá por desistida la solicitud y se procederá al archivo del expediente. Hau, ez duzue bete. Edo ez du bete udalak, eta ez du bete Eusko Jaurlaritzak. Ze proiektua bidal dezakegu udalak edo Eusko Jaurlaritzak. Eta guk hemen eskatzen duguna da, hau egitea. Adifek berak eskatuta. Orduan, bidal dezagun proiektua, eskatu dezagun baimen berezi hori, eta ea desataskatzen den behingoz, aldaialderen asuntoa, gurasoek ja merezi dutelako lasai eramatea haien umeak eskola duin batera.